Goizeko 9:09 nazioarteko giroa zalantzan den honetan Euskal Herria baldintzatua ote den jakiteko ala egin beharko lirateken politiken berri izateko gurera gonbidatu dugu Pello Otxandiano, EH Bilduren bozeramale Eusko Legebiltzarrean. Egunon. Egunon. Davos foroa dugu egun hauetan eta handa ere, Imanol Pradales lehendakaria eta hitz egin du globalizazioa edo liberalismoaren apustu egin izan dela bertatik, baina egun krisian gaudela eta daudela elementu hauek. Badira, bi puntu esanguratsu globalizazio eta liberalismoarenak gure bizitzetan ere egin zuzena dutelako. Jakin dugu, nola ikusten duzu aipatzen zen krisi hau eta zeintzuk dira eman beharko lirateken pausoak? Bueno, nik uste dut nabarmena dela garai bat bukatu dela, ez? Atzo Mark Carney, Kanadako lehen ministroak egin zuen diskursoa Davosen, uste dut birala dela momentu honetan sare sozialetan, ez? Eta oso argi adierazi zuen, oso modu kontundentean esan zuen, nola garai bat bukatu den eta mundu berri baten aurrean gauden. Este mundu ordena bat edo mundu desordena batean gaude eta garaiba bukatu da. Hemen badago globalizazio kapitalistaren fase oso baten segurazki bukaerara iritsi gara, ez? Eta segurazki aldagaikakoa da estatu batuen hegemonia ekonomikoaren gainbehera. Eta, estatu batuek erabaki dute, Trumpen administrazioak erabaki du, bere dekadentziari aurre egingo diola, eutsiz alduen beste, bere botere posizioari, bere hegemonia ekonomiko eta militarari, eta horretarako prest dagoela orain arteko joko arauak apurtzeko, multilateralismoarekin bukatzeko, nazioarteko instituzioak eta joku arauak eta nazioarteko zuzenbidea hankaz gora botatzeko, eta hori gainera esan egiten du eta oso modu esplizitu eta gordinen, eta esan eta egin egiten du, ez? Venezuelan ikusi dugun bezala, ez? Beraz, horrek kokatzen gaitu beste mundua den da beste kontestu berri batean. Horre berriki ere, hitz egin zenuen segurtasun bitalaz eta oinarrizkoa bermatzeaz. Hala ere, datu ekonomikoen berri ematen denean, datuak baikortasunez ematen dira, aurre ikusi da langabezia tasa 6,4 jaitsiko dela 2026an, 6tik bera 2027an. Datu ekonomiko hauek baikorrak badira, non dago? Segurtasun bital hori bermatzeko kezkaren sorburua. Nik uste dut lehenik eta hain badagoela langabezia datuak onak dira, hau da, enplegua badago, beste da zen motako enplegua, sortu den hainbat sektoretan, eta prekaritatea, zehazki gazteengan prekaritatea eta behin-behinekotasuna da Europako batazbestekoaren gainetik dagoen zerbait gure herrian. Beraz, aztertu behar da soilik zenbat enplegu dago, baizik eta nolako enplegua sortu den azkenengo garaietan, eta zehazki gazteengan ere nolako eragina duen horrek, ez? Baina, hemen gaude garai batean non krisi desberdinak solapatzen diren, ez? Eta bizitzaren garestitzea errealitate da, eta naiz eta soldatak igo bizitza garestitu da soldaten oso gainetik, eta ondorioz horrek eragina dauka jendearen bizitzetan, eta bere segurtasun materialean. Etxe bizitza ez da eskuragarria, eta hau kontratu soziala hausten ari da, hau da, zuk naiz eta honek bereziki gazteengan eragiten du, baina ez soilik gazteengan, geroz eta jende gehiagorengan eragiten du. Honek, naiz eta lan bat izan, eta soldata, onargarri bat izan, duin bat izan, etxe bitza eskuratzea kasi imposiblea da, edo baldintza batzuk eta berditu horretarako, eta jende asko bentzat hori ez da posible, eta ondorioz hor, badago krisi sozial handi bat, eragiten duena, jendearen espektatibetan, bizitza autonomoa garatzeko orduan, eta bar. Eta hortaz gain, ze mundu datorkigun, lehen hitz egin dugun hori, ze etorkizun eta nolako espektatibak etorkizunari begira, mundu desorden hau, eta arrisku faktore handi bada hori, potentzia hegemonikoen arteko lehia honek eraman gaitzakelako incluso enfrentamentu militar batera potentzien artean, horre dauzkan ondori guztiekin, eta hortaz hitz egiten da modu neko argian, esplizituan, eta jendeak mezu pertsibitze ditu, baina hortaz gain daukagu krisi ekosozial larri bat, gure bizitzetan eraingo duena, mende honetan, jada jaio diren belaunaldiek
nozituko dute horren ondorioa, eta eragingo du beraien bizitzetan, eta beraien bizi kalitatean, eta bestalde gaude teknologia jauzi baten aurrean, non, gauza asko ez dauden bat ere garbi, erabilera ingo den teknologia horrena, ia gure bizitzak hobetzeko izango den, ala, izango den, erregimen autoritarioetarantz are gehiago hurbiltzeko, eta hortik teknofeudalismo moduko bateranzko transizioa gertatuko ote den, eta nik uste dut Trumpek eta momentu honetan Estatu Batuak administrazioak hori gorpuzten duena, gorpuzten duela, tekno-oligarkia badago bere bueltan, eskuin muturreko ideologia edatzen ari dena, eta momentu honetan metatze duten boterea izugarria da, izugarria da. Ekonomikoa, teknologikoa, datuen kontrola, eta horrek guztiak adimen artifizialen eskutik zekar dezakeen, zerbait beldurra ere sortzen duena. Orduan, hori guztia da gizartean dagoena momentu honetan, eta horrek sortzen du krisi politiko bat. Eta jendeak eskatzen duena da, bere bizitzetan segurtasuna. Eta hori bermatzea da, nik uste dut, lehentasun handietako bat momentu honetan, bizi dugun testu inguru historiko honetan. Horra, aipatzen zenuen, kontratu sozialaren haustura, baina ezakite kontratu sozialaren hausturatzat ere argenezaken, horra, aipatzen dela ekonomikoki hazkundea badela, baina lanbide arteko gutxineko soldata ala pentsioak ez direla igotzen? Bai, eta pentsatu behar duguna da, zer dagoen gure esku egitea. Ze gauza asko ez daude gure esku. Oso txikia gara, mundu globalizatu hontan, eta mundu desordena izugarri batean aurkitzen den mundu honetan, baina gauza batzuk badaude neurri batean gure esku. Orduan, zentratu beharko genuke gure esku dagoen horretan. Eta gure esku badago, herritarren bizitzetan segurtasun materiala bermatzea neurri handi batean. Gure esku badago soldatak igotzeko apustu bat egitea, eta hori borrokatzea lanbide gutxieneko soldata bat, gazteei soldata duinak eskaintzea lan merkatura sartzen direnean, hori badago gure esku, gutxieneko pensio batzuk bermatzea, hori badago gure esku ere badago etxebizitza eskuragarri egitea, hori posible da. Herria honetan, eta zehazki hiru herrialde hauetan posible da etxebitzarekin daukagun krisiari 10 urtetan atera bide bat ematea, baina horretarako behar da etxebitza politika osaz bat, eta ez politika imobiliario bat. Eta gure esku ere badago zerbitzu publikoak bermatzea. Eta horrekin, herritarrei segurtasuna eskaintzea. Hori badago gure esku neurri batean. Eta bizi segurtasunaren konzeptu hau dago nolabait bizi duen krisi politikoaren erdigunean. Beraz, gauza batzuk badaude gure esku. Nik uste fokoa jarri beharko genuke lain zuzen gure esku dagoen horretan. Bain zuzen ere, jakin nahi dugu ere, EH Bilduren legebiltzarreko jardunean, urtarrila amaituta, oikotasunera bueltan, zer nolako ekimenek eta zer nolako egin beharrek markatuko dute agenda? Nik uste dut hau dela bat, eta oso lotuta bizi dugun testu inguruari, eta baita nazioarteko egoerari, Ondo dago nazioarteko foroetan egotea, gure ahotsa entzunaraztea, eta hor posizio hartzea. Eta nik uste dut gaur momentu edo interesantea dela kontra jartzeko atzo Mark Carneyk Kanadako lehen ministroak egin zuen diskursoa, etxezurian Josu Jon Imazek egin zuen diskursoarekin. Hor badago kontrapuntu handi bat. Momentua da ausarte izateko, momentua da testu inguru historikoa ondo ulertzeko, momentua da posizio hartzeko. Eta hemen badago autu bat fascismoaren nolait eraberritze bat, eta diskurso eta praktika fascista bat, beste gainera fosilista dena, horrek esan nahi den guztiarekin, horrek dakartzan arrisku guztiekin, eta horren parean behar da erreakzio demokratiko handi bat. Eta hortan, gure eskala, Europa da. Eskala kontinentala da. Hemen badaude auzi batzuk non eskala kontinentalean soilik ebaz daitezkeen, transizio ekologikoari dagokiona, segurtasunari dagokiona, burujabetza teknologikoari dagokiona, beraz, egon behar gara. Europa testu inguruan, edozein forotan, edozein esparrutan, eta hor posizio hartu behar da, eta posizio demokratiko bat hartu behar da, eta erreakzio demokratikoa planteatu behar da, zalantzari gabe. Baina, beste eragin ere bat gure herria da, Eta nik uste dut, 2026 urte hontan, non hainbeste gauzak gerta daitezkeen, eta esan genezaken nolait humanitatearen historian,
aldaketa bortitza gertatu daitezkeen eta gauza asko jokatu daitezkeen, uste dut lehentasunak argi egon behar diela. Eta nire ustez, gure ustez, EH Bilduren lehentasunak hor enfokatuta egon behar dira, ez? Bizi segurtasuna bermatzeari begirako politika publikoak planteatzerako orduan. Hori da bat, lehentasun bat. Eta bestea da, nazio gisa behar dugula urrats bat eman. Urrats importante bat eman. Eta honek ere badauka zerikusia bizugun testuinguruarekin eta ultraeskuinaren igoerarekin. Ez? Jendeak behar du komunitate bat, babesteko bere burua. Eta komunitate hori eskain dezake Euskal Nazioak. Eta zentzu horretan behar dugu Euskal Naziotasuna indartu. Eta behar dugu gainera burujabetza handiagoa. Ze eskala bat Europa da, kontinentea da, baina bestea da eskala nazionala. Gure kasuan nazionala den eskala territoriala. Eta hor, kilometro zeroko politikak gakoak izango dira. Bai burujabetza materiali dagokionez, bai gure esparru soziolaboralean, ez? Gure aukera baliatzeko, eta kilometro zeroko politika gakoak izango dira testuinguru honi aurre egiteko. Eta horretarako behar dugu, burujabetza gehiago, beste harreman bat estatuarekin, eta hori izango da, zalantzari gabe, 2026an beste lehentasun handietako bat. Horri iragarri zenuen, seriotasuna lan isila, eta momentuak eskatzen duen erantzun kidetasunean izango zaretela herriaren interesak lehenesten. Horretarako ere, nazio elkarrizketa hitz egin zenuen. Jakin nahi dugu, nolakoa izan da prozesu hau, zer da hau? Bueno, prozesua hasi genuen irailean, eta nahi izan duguna da, oinarrizko diagnostikoa partekatu Euskal Gizarte Zibila antolatuarekin. Eta hori egiten ari gara, eta lusatuko da ariketa hau ekainera arte. Beraz, rekorrido bat egin dugu, baina oraindik falta zaigu, ez? Guk oso argi geneukan testu inguru oso berezi batean geundela, historikoa, nazioarte mailan ikusten ari den bezala, baina gauza batzuk aurre ikusitezken. Adibidez, Europar Batasunak estatu batuekin akordio komertziala egin zuenean, eta barne produktu gordina 100% konprometitu zuenean industria militarerako. Eta horrek esan nahi zuenean estatu batuei armak erostea eta erregai fosiak erostea, ez, gas natural likuatua beste merkatu batzuta baino garestiago. Esan genuen, horrek ez deukala zankarik ez bururik. Horrek Europar Batasunaren autonomia estrategikoa sakrifikatzen zuela eta itun berdea hankasora botatzen zuela, ez? Beraz, oso argi izan dugu ze testu ingurutara gindoa zen eta horrek ze urgentzia eskatzen zuen eta ze reakzio eskatzen zuen, ez? Baina aldi berean oso argi izan dugu herri hau ez zegoela ondo, ez? Edo testu inguru ontara eskinela iristen etxeko lanak eginak, ez? Eta nolait behar zela hemen ere erreakzio nazional bat, ez? Desafio handiak ditugula herri gisa eta nazio gisa. Beraz, oinarrizko diagnostiko bat egin dugu eta hori ari gara partekatzen gizarte zibileko eragile askorekin. Eta nahi duguna da, lehenik eta behin entzun jendeak zer daukan esateko eta nola ikusten duen mundua, egoera hau eta herri hau testuinguru honetan. Eta lehenengo gauza deskubritu duguna da, intuizioz aurrekusten genuena, baina frogatu izan duguna da, Euskal Gizarte Zibila antolatuak, dauzkan kezkak, ezin egonak, etorkizunari begira, ez datozela bat, neurri handian iritzi publikatuarekin eta botere mediatiko zenbaitek eta alderdi politiko batzuek instalatu nahi duten agenda publikoarekin. Ez dator bat. Zertaz hitz egin da herri honetan azkenengo asteetan, hau guztia gertatzen ari delarik, ez? Daukagunean etxebizitza krisi bat. Ondorio lasgarriekin sozialak, eraskotakoak. Munduan gertatzen ari delarik. Europar Batasuna dagoen bezala. Gure etorkizun industriala ez dagoenean bermatuta, etc. Ez? Hau guztia gertatzen ari delarik, eta euskagun desafio guztiekin, zertaz hitz egin da azkenengo asteetan, azkenengo hilabetetan herri honetan. Nik uste dut hor dagoela disonantzia handi bat. Zergaitik, zoritxarrez, euskal politika egintzak badaukalako gaitz endemiko bat, eta alderdi politikoen epe laburreko interes elektoralek baldintzatzen dutela zeharo. Eta momentu honetan, momentu historiko honetan, gakoa da epe ertain luzeko begirada bat, eta bi, gakoa da alderdi interesa jartzea herri interesen azpitik. Hori funtseskoa da momentu honetan. Horregaitik esaten dugu, guk praktikatuko dugun politika izango dela, politika serio bat, politika lasai bat, lasaia zentzu honetan, eta da,
burua hotz izan behar dela, eta oso ondo kalibratu behar dela testuinguru hau, eta lehentasunak oso argi jarri behar direla. Ez? Eta epe laburreko politika egintzaren esklabutza hori nolabait hortik ies egin behar dugula. Ez? Hori da guk eskaintzeko daukaguna 2006 urte honetan. Eta proposamen horretatik arago, ies egite horretatik arago, horre jakin nahi dugu, instalatu nahi den agenda politiko horrekin, aipatzen duzuen horrekin, ardurarik edo eskatuko duzue? Zalantzari gabe, uste dut hemen testuinguru historiko honetan akordio nazionalek ez daukate alternatibarik. Hau da, hau guzti hau gertatzen ari baldin bada munduan, eta Europar batasuna baldin badago, krisi existentzial batean, eta gu oso txikia baldin bagara testuinguru honetan, eta desafio nazional izugarria baldin badauzkagu, parez pare, akordio nazionalek ez daukate alternatibarik. Horregatik ez da ulergarria, kasu honetan, EAJ nola tematzen den EH Bildu nolabait ekuazio politikotik kanporatzeko. Hori arduragabekeria izugarria da. Eta hori soilik ulertu daiteke, baldin eta zure politika egintza badago hurrengo hauteskundei begira, eta hor baldin badukazuzuk begira da. Ez? Hori arduragabekeria izugarria da momentu honetan. Ez? Eta beraz, elkarlan esparruak egon barko dira. Leia egon barko da, eta leia demokratikoa da, baina horrekin batera kooperazioa egon barko da. Eta EH Bilduk hor eskua luzatuta dauka, baina horretarako erantzunkitasuna behar da beste parte batzuetatik, ez? Eta herri honek bere burujabetzan jauzi bat eman behar badu, eta gainera ultraeskuinari aurre egin beharko badio, eta egin beharko dio, ultraeskuina goraka ari da, Espainian, zehazki, baita ere, horretarako elkarlana behar da. Eta guk eskua luzatu dugu baita ere hurrengo hauteskunde espainoletan, herri gisa agertzeko, eta 1.000.000 bozka euskaldun, euskal herritar jartzeko parez pare ultraeskuinaren oldarraldi horri, ez? Beraz, elkarlana ezinbestekoa izango da, akordio nazionalak behar dira, horrek ez dauka alternatibarik, gure eskua luzatuta dago, baina hor badago interpelazio bat, bai AJ-ari, eta bai PSeri, eta baita Ezker Konfederalari. Horra ipatu duzu Euskal Alderdi Jeltzalea epe laburrera begirari dela, baina bateragarria da horretaz keixa egitea eta zerrenda bateratu bat eskatzea? Zalantzari gabe, bai. Horrek ez dauka alternatibari. Baldin eta herri interesa defendatuko baditugu, behar dugu herri gisa jokatu. Eta hemen, errealitate politikoa dago, soziologia politikoa dago, eta hauteskunde emaitza batzu daude, eta indarko relazioa dago parlamentuan. Eta hemen beraz bi logika egon daitezke, bat, lehen etxiko ditugu alderdi interesak, eta horretara jokatuko dugu, batzuk eta besteok, eta uste dut hori etorriko da, hauteskundeak deituko dira, eta euskal hauteskundeak etorriko dira, lokalak, foralak, ondoren autonomikoak berriro, eta leia egon barko da, baina kostiente bagara, herri gizaz erronka ditugun, elkarlana egon beharko da. Eta horrek alternatibarik ez baldin badauka, pentsatu behar duguna da, zer den importantea, eta zertarako gauden hemen. Alderdi politiko gara tresna bat, izatekotan herri honez zerbitzura, ez? Eta aberriak egon behar du alderdiaren oso gainetik beti. Bestalde, aipatu nahiko nuke, estatusaren eztabaida mai gainean dela, Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSrekin batera, diskrezioa lehen etxi duzue, baina horra aipatzen zenuen nazio elkarrizketa horietan nabarmentzen diren kezkek jasoko dute erantzuna, horre beste bi alderdi hauekin mai gainean den eztabaida eta lanketa honetatik? Horretan ari gara, ez? Eta, hori, hemen diskrezioa mantenduko dugu, baina, esan izan da, ez, aurrera pauso batzuk eman direla, ez. Eta, hau da, eztabaida bat, nazionala, euskaldunontzat eta abertzaleontzat, hemen ari gara gure autogobernuaz bat, gure burujabetzaz, eta ari gara nazionek estatu horrekin izan barreko harremanaz, ez? Eta nabarmena da, daukagula, hemen 3 herrialde hauetan, estatutua dagoena bete gabe, baina gainera dagoena kamustua, eta beraz hau ez da, ez behar dugun autogobernua, ez eta behar dugun harreman eredua estatu horrekin, ez? Hori nabarmena da. Eta, eskala kontinentala gakoa izango da,
auzi garaiko auzi handietarako, baina eskala lokala esan bezala lehen, edo eskala territoriala, eskala funtzionala da. Eta gure ehun industriala errotzeko eta industrian oinarritutako ekonomia bat garatzeko, edo behar ditugun harreman soziolaboralak garatzeko, edo transizioak egiteko, energetikoa, elikadura, ikuspegitik eta abar, behar ditugu gaitasun politikoak. Eta gure nazio enortasuna erreproduzitzeko behar ditugu gaitasun politikoak. Beraz, burujabetzaren auzia da garaiko auzi bat. Eta hor asko dugu jokoan, ez? Beraz, euskaldunontzat eta abertzaleontzat auzi nazionala da, eztabaida nazionala da, baina gainera, momentu honetan konexio zuzena dauka estatu espainolean hurrengo hilabetetan egongo den eztabaida nagusi batekin. Zen badago ultraeskuinaren planteamendu bat, estatuaren etorkizunari dagokionez, eta hori zentralista da, eta hori homogenizatzailea da, eta hori pluraltasun politiko eta demokratikoaren ukatzailea da. Hori da PP eta Voxeko ordezkatzen duten autu politikoa, eta horren parean progresismoak, ezkerra, nahi den bezala deitu, baina horren parean gelditzen denak, estatu horrentzat eskain dezakeen alternatiba bakarra da estatu plurinazional, demokratiko eta progresista bat. Eta beraz, eztabaida honek, estatus politikoan eztabaidak, gure nazio aitortzaren eztabaidak, nazio aitortza horretatik eratortzen diren eskubideen garapenak, nazio honek estatu horrekin daukan harreman ereduaren inguruko eztabaida, bada baita ere estatu espainolan etorkizunaren inguruko eztabaida politiko bat momentu gako batean. Eta hortaz, nik uste dut denok izan barra gara kostiente, baina batez ere izan barra kostiente, nolabait, alderdi estatalista, ez? Edo obedientzia estataleko nolabait alderdia, PSOE alderdi sozialista kasu, ez? Uste dut, hemen oinarri oso sakonak ari garela ukitzen, ez? 78ko erregimenaren oinarriak ari garela ukitzen horrek esan nahi duen guztiarekin. Eta hori egiten ari gara, momentu historiko global oso berezi batean, non ultraeskuinaren gorakada den orokorra, ez? Europa mailan eta mundu mailan. Beraz, uste dut trasfondo politiko demokratiko handiko eztabaida baten aurrean gaudela. Horre hain zuzen, estatusa berretsi egin beharko dute herritarrek ere, baina ezakit diskrezioak eragin dezake babes falta bat edota iritzi publikoan horre behin eztabaida lanak bukatuak daudenerako kontrakotasunen bat edo kezka eragiten dizu honek? Batetik esango nuke, hau ez da eztabaida berri bat, soka luzea duen eztabaida da hau, ez? Eta gonda momentu bat, 2017-18 urteetan, non eztabaida izan zen erabat publikoa. Etxo, ponentzia bat eratu zen, testu guztia publikoa izan ziren, garai hartan ereti etxizien akordiak ere publikoa izan ziren, beraz badago aurrelan bat eginez. Hau ez da zerotik abiatzen den eztabaida bat, eta atzera joan gaitezke, ez? Eta nahi badugu, mende honen hasierara, ez? Eta Ibarretxe planaren bueltako eztabaidak, eta ondoren Loiolako elkarrizketak, eta aurre akordioak, eta badago historiko bat, ez? Beraz, eztabaida hau nik uste dut, soka luzeko eztabaida dela, eta orain badela momentua, nolait, fase resolutibo batera emateko eztabaida, ez? Uste dut, oinarriak argiak direla, oinarriak publikoak dira, guk argita garbi esan izan dugu non dauden eztabaida honen gakoak, ez? Eta uste dut, badagoela mandatu demokratikoa gizartaren partetik eztabaida hau eramateko burura eramateko, ez? Eta mandatu demokratiko hori parlamentuan ordezkatuta dago. Beraz, hemen legislatura legintzaldi asko pasatu ditu, ez? Honi bueltaka eta momentua da hau burura eramateko. Aitor Estebanek berriki esan zuen une gakoa bizi zuela eztabaida honek, bat egiten duzu adierazpen honekin? Bai, zalantzari gabe, 2026an resolbitu behar da hau, eta esango nuke 2026 urtearen lehen zatian. Ze hauteskundak hurbildu ala, ez da zailagoa izango da, ez, aurreratzea, eta ez dakigu hauteskundak noiz deituko diren. Guk esan izan dugu, ez dugula uste Sánchezek pizgarregi daukanik momentu enten hauteskundeak aurreratzeko, baina izan 2027ko ustaian edo izan 2026ko abenduan, hauteskundeak gerozta hurbilago ongo dira, eta momentu batetik aurrera hauteskunde logikak dena
baldintzatuko du, beraz, urrengo hilabetetan resolbitu behar da, eztabaida hau. Aldiz, Imanol Pradalesek iragarri zuen ekainerako izango zela estatusaren inguruko bilera erronda. Eusko Alderdi Jeltzalearen baitan bi maila independente ala subordinatu daude Alderdia eta Eusko Jaurlaritzaren artean? Kasu honetan uste dut lehendakariak erabaki duela bere papera eztabaida honetan bigarren mailako izatea. Guk erantzun izan diogu, esan izan diogu gure ustez lehendakaria beste rol bat jokatu beharko lukeela hontan, politika orokorreko plenoan iragarri zuen, ekainean deituko duela erronda bat alderdiekin, baina nik uste dute hiru herrialde hauetako lehen ardura instituzionalak eztabaida honetan beste paper bat bete beharko lukeela, eta noski alderdien artean dagoela eztabaida, baina lehendakariak esan nuke asko daukala esateko. Lehenik eta bain nik uste dut bere esku dagoen zerbait badela, eztabaida honi fokoa jartzea eta lehentasuna ematea. Momentu honetan lehentasuna gehiago dago Gernikako estatutuaren betetzean, falta diren transferentziak ona ekartzeko eztabaida hortan. Eta ikusten ari denez, hori da negoziazio prekario bat, non transferentziak etorriko diren, tantaka, orain 5, beste 15 falta dira, ikusiko dugu legintzaldi honetan estatutu hau beteko den ala ez, baina hori edozein kasutan da orain dela 30 urteko eztabaida bat. Estatutu honen arazoa ez da soilik bete gabe dagoela, bezik nola ez den bete. Eta nola gertatu den involuzio prozesu bat ustu duena estatutu hau, eta erabat baldintzatu duena, bere potentzialtasunak daude erabat kamustuak momentu honetan. Beraz, kostinte bagara momentua zein den, aldaketa globala zeintzu diren, gertatzen ari denak, herri hau nola dagoen, eta argi baldin badaukagu burujabetzaren eztabaida zentrala dela, garaikidea dela, vitala dela, herri honen etorkizunarentzat, nabarmen erdigunean beharko luken eztabaida da, nola nazionek aldatzen duen estatu horrekin, Espainiarekin daukan harreman eredua, eta nola eskuratzen dugun autogobernu bat, botere maila nahikoarekin, eta berme nahikoarekin, herri honek bere etorkizuna bermatu dezan. Gasteizen, PSE eta Eusko Alderdi Jeltzaleak zuzenduriko gobernuak aurrekontuak itxi ditu EH Bildurekin. Hautsi eginda, orain artean ikusi dugun akordio falta hori aipatu izan dena, ala Gasteizko ezberdintasuna da PSek duela azken hitza eta alkatetza. Hori da ezberdintasuna. Argi eta garbi. Gasteizen gertatu den edo bete den baldintza da, akordioa egon dadin da, azken hitza PSena dela, alkatea, Maider Etxebarria PSekoa dela. Hori da gertatu dena, eta uste dute nabarmena dela, eta esan egin behar dela, ez? Uste dute AJak, eta honik esan izan dut, ez? Eta Eusko Legebiltzarreko aurrekontuen arira argi eta garbi ikusi genuen, eta hola adierazi genuen. AJak autu politiko bat egin du, eta da, EH Bildurekin akordiorik ez. EH Bildu gobernagarritasunaren ekuaziotik atera. EH Bildu saiatu blokeatzen saiatu invisibilizatzen EH Bildu. Zergatik? Nik uste dut hor badagoela kalkulu elektoral bat, argi eta garbi, ez? Eta horren esan nuke ahuldade zera bat adierazten duela, ez? Edo AJaren ahuldadea erakusten duela beste zer baino gehiago, ez? Hori egiten duenak, adierazten duena da, bere helburu behinena dela aurren hauteskundetan gaientzea. Eta beraz, superbientzia logika baten, eta horrek eramaten du AJ, EH Bildurekiko akordio aukera guztiak nolabait baztertzera. Eta hori, da arduragabekeria izugarri bat, are gehiago momentu honetan, momentu historiko honetan, herri honek behar dituen akordio nazionalak, eta horrek ez daukan alternatibarik, eta borontate demokratikoa argi adierazita dago parlamentu hortan, eta gehiengo abertzale badago, eta hori blokeatzea, alderdi interesa jarrita horren gainetik arduragabekeria izugarria da, ez? Eta aldiz Gasteizen, azken hitza PSena izanik, posible izan da akordio bat. Deigarria izan zen, atzo adibidez, Beatriz Artolazabal ez atera izana, Maider Etxebarriarekin batera, alkatearekin batera, akordioa baloratzera. Hori oso esanguratsua da, eta ematen du, EJ deseroso dagoela egin den akordioarekin, eta hori, urergaitza da. Bestelako kontuetan, etorkizun energetikoaren auziari dagokionez, eguzkia, haizea eta uraren biltzea aipatu da, egunero aipatzen gabiltza gurean, proiektu berriak bertan belditzen direnak, baimenak, ala enpresan dien eraginak, ez dakit EH Bilduk aldarrikatzen duen trantsizio hori nola lortuko da? Horretarako ordena behar da, eta momentu honetan dagoena da desordena.
zerraiti dago desordena, 2026 heldu garelako lurralde plan sektoriali gabe, besteak beste. Ez daukagu energia berriztagarrien inguruko lurralde plan sektorialik, momentu honetan. Eta horre sortzen du desordena izugarri bat. Adibidez, Araban, solariako proiektuekin, solariaren proiektuekin, 19 proiektu, atera dira esposizio publikora. Lurralde plan sektorial hau, tramitatzen ari den hau, indarrean balego, proiektuiek ezingo liatezke egin. Interes agrologiko altuko lurrak hartze dituztelako, eta ondorioz ezingo liatezke egin. Baina nola ez daukagun ordenamenturik, lurralde planifikaziorik, lurralde plangintzarik, eta hortarako tresnarik indarrean, orduan dago desordena izugarri bat, eta horrek sortzen du, kezka handia, normala denez, komunitate lokaletan, kasu honetan, Arabako landa eremuan, ez? Hau, ordenatu egin behar da, interes publikoa gomar da erdigunean, eta energiak balio behar du, lurralde honen behar izanei erantzuteko. Hori da gako nagusia. Guk planteatu dugu itun sozial bat egitea, eta hori da transizio energetikoko eta klima larrialdiaren legean, klima aldaketaren legean jasota dagoen zerbait, eta nahiko argi definituta dago itun sozialen nola egin beharko litzateken, eta uste dugu hori jaitsi behar dela eskualdetara, eskualdetako eragiekin eta herritarrekin eskualde eskalan nola planteatu behar dela auzia, eta hortik posible dela nolabait gizartearekin elkarrezketa batean egoera desblokeatzea, edo behintzat bide hau egiten hastea garaiak eskatzen duen neurrian. Horren parean, Eusko Jaurlaritzak planteatu duen itun soziala da, gure ustez, akats izugarri bat, ze hor ez dago planteamentu seriorik. Udalekin harremanetan jarri da Eusko Jaurlaritza, web horri bat martxan jarriko omen du, baina horrekin ez da egingo ariketa demokratiko bat, edo demokrazia kolaboratiboko ariketa bat, auzi batean non, hainbeste daukagun jokoan, eta auzi batean non, inpaktua dagoen territorioan, eta egongo den inpaktu bat, ez? Baina kontua da hori nola egiten den modu ordenatuan, eta nola egiten den interes publiko eta sozialaren zerbitzura, ez? Hori da gako nagusia, eta uste dugu aukera bat galtzekotan gaudela. Guk itun sozialaren prozesu honi garrantzia handia ematen diogu, eta uste dugu gainera frogatu dugu adibidez Busturialdean, nola halako ariketa demokratikoak egiten dienean, kasu honetan bertako Guggenheim proiektuaren harira, gizarteak erantzuten duela. Eta badagoela gizarte bat kontzientzia hartzeko prest, eta ardurak hartzeko prest, garaiko auzi nagusien aurrean, ez? Eta baina horretarako instituzioak behar dute lidergo bat planteatu, eta gauzak ondo egin behar dira. Eta ordena egon behar da, eta interes lukratiboak, enpresen interes lukratiboak, egon behar dira interes publikoen azpitik. Eta hori betetzen ez denean, daukaguna desordena izugarri bat, eta orduan, kasi ingestionablea dagoela, ez? Xehetasun guzti hauekin geldituko era, Pello Txandiano, Etxe Bilduko bozera malea Gasteizko Legebiltzarrean eskerrik asko goizonetan gurera harturatzeagatik. Mila esker zuei, hurrengo arte.